Eseri aulki hartan. Etxe zaldatu bat gara. Baina bera oso gustura gaude. Etxe zaldatu bat gara. Eta nire lagunak zer gertatzen da beraiekin. Etxe hau ez gustatzen. Ixo! Esi horretatik ez pasa. Zergatik? Nik esaten dudalako. Zergatik zaude hemen. Nire investigatzea gustatzen zait. Bruno egun guztietan esmulen gana joaten da. Egun guztietan janaria ekartzen dio, esmulek gehiago hitz egiten du. Nire aita desagertu egin da! Nola? Nire aita desagertu egin da! Lagundu ezak? Zatoz bian onera, pijama bat hartuko dizut. Ados, biarak. Kaixo esmul, jo ez zego izen. Pijama haukazu? Ez ikusi, eh? Bale, buelta emango naiz. Aiba, zulo bat dago hemen izan. Venga, gozen!